Kaixo, nire izena Mikel Elorza da eta DIPC-ko zientzileri talde batekin batera NEST esperimentuan egiten du lan. Esperimentu hau Kanfrankeko lurrazpiko laborategian dago kokatuta, hemen, Kanfranken, Pirineoetan. Esperimentu honek gizakiek aintzinetik izan duen galdera bati erantzun nahi dio. Zergatik gaude hemen, edo beste modu batera galdetuta. Zergatik dago unibertsoa materiaz sortuta. Izan ere, badakigu unibertsoaren sorreran materia bezain beste antimateria zegoela. Eta fizikaren arabera, materia antimateriarekin elkartzean biak deuseztatu beharko lirateke, argia soilik sortuz. Baina, hau ez da benetan gertatu zena, izan ere gu hemen gaude, materia sortuta. Beraz, non dago falta den antimateria? Galdera honi erantzuteko, partikula oso berezi batean jarri dugu harreta, neutrinoan. Neutrinoa oinarrizko partikula bada oso iheskorra dena. Izan ere, honek ez du karga elektrikorik eta ia ez du masarik, eta gainera ez du ia ezerrekin elkarrera egiten. Gure hipotesia, neutrinoa bere antipartikula izan litekela da. Hau ala balitz, unibertsoaren sorrerako misterio hau argitu ahal izango genuke. Hau benetan horrela dela frogatzeko, NEST esperimentua diseinatu dugu, orain erakutsiko dizueguna. Orain, Frantzia eta Espainia lotzen dituen trenbide zaharraren erdialdean gaude, Kanfrankeko lurrazpiko laborategiaren sarreraren alboan. Gure gainean mendia dugu, 800 metro mendi hain zuzen ere, eta honek espaziotik datorren erradiazioaz babesten gaitu. Hori dela eta, hemen baldintza ezin hobea betetzen dira gure esperimentua egin ahal izateko. Horregatik, azpiegitura honek azpiegitura zientifiko eta tekniko bereziaren izendapena dauka. Goazen barrura. Laborategi barruan gaude, eta ikus dezakezuenez, gela hau izugarri handia da. Esan bezala, gure esperimentua egin ahal izateko erradiazio kosmikotik babestu behar dugu esperimentua, baina horrez gain, inguruko erradiazioaz babestu behar ditugu gure piezak. Horretarako, esperimentuko pieza guztiak oso puruak eta erradioaktibitate baxukoak izan behar dira. Hortaz ziurtatzeko, makina hauekin pieza hauen erradioaktibitatea neurtzen dugu. Lan honen zehaztasun baina zenbaterainokoa den ikus dezazuen, esperimentuko tornillo guztiak test honetatik pasatzen dira. Gure esperimentuaren muturreko sentsibilitateak lana inguru oso kontrolatuetan lan egitera behartzen gaitu. Horregatik, gure detektagailua denda garbi batean kokatu dugu, bertara sar daitekeen hautsa mugatzeko. Gainera, gu ere agente kutsakorra garenez, jantzi berezi hauek jarri behar ditugu. Azkenean, hemen dugu gure esperimentua. Esperimentu honek, xenonez betetako metro kubiko inguruko tanke batean datza, eta bertan, neutrinoaren izaerari buruzko informazio garrantzitsua emango ligukeen erreakzio bat bilatzen dugu. Erreakzio hau, neutrinorik gabeko, beta bikoitz erreakzioa da. Eta hau, detektatuz gero, jakingo genuke, neutrinoa bere antipartikula dela. Hala ere, erreakzio honek desabantai handi badu. Izan ere, bere batazbesteko erdibizitza 10,57 urtekoa da. Hau, denbora asko da, unibertsoaren adina baino askoz gehiago. Beraz, guk ezin dugu hainbeste denbora itxaron gure erreakzio egiteko. Baina bestalde, atomo kopuru handi bat biltzen badugu, adibidez, 10,57 atomo biltzen baditugu, espero dugu urtebetean erreakzio hauetako bat gertatzea. Honetarako teknologia oso sofistikatu bat behar dugu. Kasu honetan, denbora proiekzio kamera bat erabiltzen dugu. Kamera hau, argazki kamera moduko bada, eremu elektriko eta irakurketa sistema elektronikoari esker, barruan gertatzen dena aldiune bakoitzean irakurtzea ahalbidetzen diguna. Beraz, tanke honen barruan bilatzen dugun erreakzioa gertatzen bada, kapaz izango gera, kanpotikan benetan erreakzio hori gertatu dela jakiteko, eta zalantzari gabe identifikatzeko. Imagina dezakezuenez, konplexutasun eta tamaina honetako esperimentu bat egiteko jende askoren elkarlana beharrezkoa da. Kasu honetan, leku ezberdinetako jendea dugu bertan lanean. Adibidez, euskalduna gaude, valentziarrak, italiarrak eta baita argentinarrak ere. Gainera, pertsona hauen espezialitatea ezberdina da. Fizikari ez gain, ingenieri mekanikoak, elektronikoak eta baita informatikariak ere baditugu.
eta pertsona guzti hauen lana ezinbestekoa da proiektu hau aurrera atera ahal izateko. Bueno, eta galde dezakezue, zertarako balio du guzti honek? Gizakiaren kuriositatea asetzeko soilik bada ere, esango nuke esperimentu honek balio duela. Hala ere, hemen garatzen ari garen teknologia guztiak beste zenbait aplikazio izan ditzake. Nexten kasuan adibidez, medikuntzan erabiltzen diren PET eskanerra garatzeko teknologia erabiltzen ari gara. Eta hori da, hain zuzen ere, petalo proiektuak egiten duena. Sorte pixka batekin, neutrinori gabeko beta bikoitz desintegrazioa topatuko dugu. Eta hala bada, ziur gaude gutaz jakingo duzuela.